Eragiketak. Zenbaki hamartarrekin. Zeintzuk dira ikasi behar ditugun eragiketak. Batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketa. Nola egiten dira batuketak eta kenketak? Oso erraza. Kontuan izan behar dugun gauza bakarra da zenbakien komaren gainean kokatu behar dena. Adibide bat ipiniko dugu. 24,5 gehi 7,227.000. Ondo kokatuta dago? Bai. Zergatik, koma eta koma lerro berean gaudelako. Berdin zaigu hemen bekoan zenbaki bat, zifra bat onuntzago dagoela eta hemen ez. Hori nola konpontzen dugu? Beno, ipintzen dugu marra, batuketaren marra, eta komaren eskuinaldean geratzen diren espazioak zeroz betetzen ditugu. Eta orain zer egin behar dugu? Batuketa normala. Badago, egin dugu batuketa normala. 7 gehi 0 bat ipini dugulako ezer zegoen tokian. Bai? 7 gehi 0, 7, 5 gehi 2, 7, 2 gehi 0, 2, 4 gehi 7, 11, eta 2 gehi 1, 3. Bale, eta zer falta zaigu? Koma non ipintzen da? Egon behar den tokian, beste komen azpian. Eta hori da emaitza, 31,277.000. Bai? Beste batuketa bat ipiniko dugu. Nik diktatuko dizut eta zu joan idazten, bai? 2 unitate eta 7 eunen. Badago? Nik idatziko dut. 2,07. Ados? Horrela idatzi duzu? Bestela zuzendu, Eta batuko dugu beste zenbaki batekin. Gehi 13 unitate eta 7 10. 13 unitate eta 7 10. Badago? 13, komaren azpian 7. Horrela geratu behar zaigu. Berriro ere esango dizut. Komaren azpian. Eta hemen azpian joango da ere, gero, batuketa egin eta gero, horregongo da koma. Zer gertatzen da espazio honetan? Ez dagoela ezer. Zenbaki honek ez dauka eunen zifra. Beraz, nahi badugu, 0 bat ipintzen dugu. 13,7 edo 13,70 zenbaki bera da? Bai, ez ahaztu, 13,7 berdin 13,70. 0 honek ez dio balio ematen zenbakiari. Bakarrik erabiltzen dugu espazioa guk hobeto ikusteko. Batuketa egin aldugu, badago, eta 7, 7, 3 gehi 2, bat, eta hemen koma ipintzen dugu. Emaitza, 15,37 edo 15 unitate, 37 eunen. Orain kenketa egingo dugu. Kenketa. Eta berriro ere, 2 zenbaki diktatuko dizkizut. Adibidez, 24 unitate, 128.000. 24 unitate, 128.000. Bai? Horrela idatzi duzu? Ken, lau unitate, 13.000. Lau unitate, 13.000. Non ipiniko dugu? Batuketak bezala. Komaren azpian. Lau unitate, 13.000. Egin aldugu,
kenketa. Zer egingo dugu utzik dauden espazioekin? Nahi badugu, zeroekin bete. Berriro ere gogoratzen dizuet, 4,3 edo 4,130 zenbaki berdina da. Hemen ipintzen badugu ere, berdin. Zenbakia ez da aldatu. Hau eta hau berdinak dira, bai? Eta orain zer egin behar dugu, kenketa normala, beti egin dugun modura. Ia, egin zuek. Bale? Eta horrela geratuko zen gure kenketa. Non ipini dugu koma? Beste komen atzean. Hau da, komak beti, zutabe berean, bata bestearen gainean. Bai? Beste kenketa bat egingo dugu. Beste kenketa bat. Nik diktatuko dizut eta zuk idatzi. 56 unitate, 4,10. Badago? 56 unitate, 4,10. Ken? 28 unitate, 284 milaren. 28 unitate, 284 milaren. Idatzi duzu? 28 unitate, 284 milaren. Komaren azpian. Ados? Zergatik bakoitza bere tokian? Bakoitza bere kasillan edo dagoelako. Hau, izango zen, unitateen tokia, ezta? Biena. Hau, 10koena. Eta hemendik eskuineruntz, badakigu, 10renena, 100renena, 1000renena. Beti bakoitza bere tokian. Ez ahaztu, batuketak eta kenketak direnean, bai? Eta orain, egiteko, aurrekoan bezala nahi badugu bi espazio hauetan, 0 bat ipini, eta orain bihurtu dugu kenketa normala. Egiten dugun bitartean, koma ahaztu egingo dugu, berdin zaigu non dagoen, eta bukaeran ipiniko diogu bere tokian, komaren azpian, beti. Egin kenketa. Hortze duzu, konprobatu. Zuk ere horrela egin duzu? Oso ondo. Hauek dira, batuketa eta kenketak egiteko arauak. Orain zure txanda da praktikatu eta konprobatu ondo ulertu duzula.